beharrezkoa dela, uste duzu? Non sartzen ari zaren jakin dezazun nahi dut, besterik ez. Bai, baina eskamutiei galdeketa bat egitea polizien tankeran ez dakit ba. Ez da galdeketa bat, elkarrizketa bat da. Ados, nahi duzun bezala. Baina zuk egingo duzu polizia gaiztoarena eta nik zintzoarena. Malaletxean jartzen izenean zimur bat ateratzen zait hemen, bekokian, eta ez da oso txatxia. Naiz eta kartzelatik irten diren? Adingabeen zentroak dira. Adingabeen zentroetatik etorri dira. Bebe, hori da. Ziur oso neskamutil jatorrak direla. Ba, begira. Zerrenda bat ekarri dizut. Hautagaiekin eta beren espedienteekin. Ez dut beren aurrekariei buruz ezer jakin nahi aurreiritzi gabe ezagutzeko. Bai. Hobe ezerrez jakitea, aurreiritzirik ez izatea. Beti positibo! Izer ditan, nago? Ideia ona dela iruditzen zaizu? Nien naiz zuzendaria. Baina jakingo duzu ez da larreza izango, ez da? Baina eskamuti hauek bigarren aukera bat merezi dute. Eta nik nahi dut mundua jakin. Miren, mesedez. Zertan ari zara? Lehenengoa sardadila eskatzen? Itxoin? Ja? Beldur pixka bat daukat. Begira Maitane, hau kontu serioa da. Zuk eskatu duzu Basakabi bigarren aukeren zentro bihurtzea. Honekin aurrera jarraitu nahi duzu, bai, ala ez? Nahi dut. Baina beldur pixka bat ematen dit. Denak beltzez jantzita. Baina nahi dut. Baina, alaiak bakarrik beldurra ematen bazuen udaleko oso batek. Baina nahi dut. Nahi duzu? Bai, nahi dut. Baina lagundu egin nahi dut. Beti positibo. Lehenengoa sardadila, mesedez.